kaleak itxaropenez betea. Irrintzien oi hartzunak pizten du doinu berri bat. Zortzi puntako izarra herrizar honen gainean. Izan ginenaren oroitzapenaren bihotzean. Independentzia. Zatoz gure artera. Gehitu olatu berdera. Argia baita. Gu ez gara hemen bildu izan ginena edota izan genuena goraipatzeko, gurea dena lortzeko baizik. Honela erakusten du herri batek mundu osoaren aurrean bizirik dagoela. Bost esalditan laburtuko dut independentistak sarearen mezua. Bat, independentzia bideragarria da. Bi, independentzia komeni zaigu. Hiru, independentzia beharrezkoa da gaur egungo erronkei aurrera egiteko. Lau, independentzia autodemokratikoa da, ez da inposaketa. Eta bost, independentzia munduan eta Europan aurrera doan jarrera da, aurrera doan joera, herriak hautatzen ari diren bidea. Bilatzen ditu, saiatze hortan ezin gelditu, jakintza eta Argi dago, nire bihotzak dio, independentzia, gore Euskal Herria, gore independentzia. La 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 la.